Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Atal honetan euskararen goraberez mintzatuko gara, frankismoak euskarari egindako erasoez hain zuzen. 20. mende hasieran, euskara geroz eta indar gehiago zaukan, hezkuntzan eta kulturan. Euskal Orejokoak, argitalpenak, bertsolariak, Bigarren Errepublika garaian adibidez, euskal eskolak sortu zituzten. Frankismoak berriz, euskararen aurka gogor jo zuen. Bigarren Errepublikan euskara gero eta indar gehiago zuen kultura eta hezkuntza arloetan. Bueno, Nafarroa euskararen eremuan ere buru belarri sartu zen, hainbat ekimenen bitartez, irakaskuntzaren bitartez, bertsogintzaren bitartez, komunikabideen bitartez ere, egundoko aurrerapenak egin zituen urte gutxi hoietan euskerak Nafarroan. Esateako lehenbiziko aldiz izan genitu Nafarroan euskal eskola edo gaur egun ikastolak deituko genituzkenak euskeraz edo elebidunez aritzeko. Nafarrako euskal eskola sortu zen, Iruñeko euskal eskola, Bastangoa edo Lizarrakoa. Bata eremu erabat euskaldunean, Bastangoan, bestea Iruñeko bezalako hiri batean, eta hirugarrean eremu erdaldun batean, Lizarran. Izan ziren baita ere, esan dudan bezala, komunikabideen aldetikan, Lago de Navarraren bitartez, Amaiurren bitartez, euskeraren presentzia areagotu egin zen, eta nolabait izateko Nafarroan baita pizkunde deitu izan den mugimendu horretan, euskararen aldeko pizkundean parte hartu zu. Hortarako ibili ziren, orduko euskaltzaleak, Irigarai, Tapia Perurena, eta beste hainbat, Nafarroan zehar mugitu zirenak. Bertsogintzan ere bai, kontutan izan beharko dugu bertsogintza edo bertsolaritza zera Errepublikako urtetan izan zuen aurrerapena eta kodifikazio edo egituratzean, Nafarroan izan zuen hori bere eragina ere bai, 35, 36 urtetan. Eta lehen esan duan bezala, nik azpimarratuko nuke zera irakaskuntzaren aldetikan, aldeko jarrera eta batez ere, euskal eskola horiek martxan jartzea. Hau dana, noski, pikutara jun zen 36an. Elebidun, euskeraz agertzen ziren artikuluak desagertu ziren prentza bertzalearekin batera, Amaiur, Lago de Navarra bukatu ziren betirako, eta gero euskal eremu publikoan, nolabait izateko, euskera desagertu egin zen, gerrarekin batera. Gaur egungo bertsolaritza ulertzeko ezinbertzean gerra antzineko urteetara joan behar dugu, Bigarren Errepublikaren bukaerako urteetan. Hain zuzen orduan antolatu zen lehendabiziko bertsoguna gaur egungo txapelketa edo litzatekeena. Ordura arte plazetan ohikoa zen bertsolaritza, baina txapelketa eta lehia moduan eta ordura arte etzen horrelakorik deus ere antolatu.
2 urtez egin ahal izan zen Donostian, eta horretarako bigarren urte horretan, 1936ko urtarrilean, Nafarroko ordezkariak bidaltzeko kanporaketa bat antolatu zen Elizondon. Hori izan zen nolabait Nafarroan modu egituratu edo antolatu batean bertsolaritzak izan zuen lehendabiziko plaza. Gerra etorri zen ondotik eta 1960 urtera arte etzen berriz ere horrelako emanaldirik ezagutuko. Beraz, erraten aldugu justuan Errepublikarekin bukaeran, 1936an izan zela lehendabiziko bertso saio antolatu edo ofiziala, txapelketa deitu zitzaiona, hain zuzen ere Euskal Herriko bertso egunerako sailkatzeko balioko zuena. Euskarak alde batetikan presentzia asko handiagoa zeukan lurraldeen aldetikan. Gerra ondoren, hainbat eskualdetan, Pirinetako eskualdetan eta horrela, oraindikan euskara gerra hasi baino lehen egundoko presentzia izan zuna, atzera handia izan zuen. Eta Errepublikako urtetan aldiz, eta hori dakigu Angel Irigaraik egindako ikerketei esker, euskararen geografia nolabait esateko, eta euskararen densitatea, gero 50ko, 60ko hamarkadetan baino askoz handiagoa eta askoz sendoagoa zen. Esateako, oraindikan posible zen Errepublikako urtetan, Erronkarikoan, Zaraitzun eta Ultzamaldean, esateko, Iruñetik gertu beraz, euskara izatea, hizkuntza nagusi gutxienez famili mailan eta hola, ez irakaskuntzan eta bar. Baina hori dana atzera jun egin zen gerraren ondoren. Eta gero, presentzia publikoan, esan dudun bezala, aurrerapenak izan zituen euskerak, hain zuzen ere, Euskal Eskola hoiei esker eta euskeran aldeko ekimenei esker. Pastanen, Iruñerrian, Lizarrerian burutu ziren ekimenei esker. Hau dana, motz, betirako moztuta gelditu zen, zera 36tik aurrera. Zartagina zuan frogatu egiten da. Euskararen erabilpenean, orduan erabiltzen da, edo ikus daiteke euskararen aldeko jarrera den edo ez. Errepasatzen badugu, esateako, orduko alderdien aldizkariak eta horrela, ikusiko dugu euskara bakarri dagoela Amaiur bezalako aldizkari batean, edo La Voz de Navarra bezalako aldizkari batean. Beraz, naiz eta euskararen aldeko diskurtsu izan, nolabaiteko diskurtso positiboa izan, hainbat alderditan, eman dezagun alderdi karlistan edo beste sektore eskuindarretan edo sektore ezkertiarretan, euskararen hutsaren hurrengoa zen sektore eskuindar eta karlistetan. Eta alde republikoanon edo nola da, sozialismoan berriz, berdin, zan nahi dut. Euskara erabiltzeko eta euskarari nolabaiteko maila eta erabilpen benetazkoa emateko, bakarrik urte horietan alderdi nazionalista dugu, eta hori ikusten da bere prentsan edo bere eginkusunetan. Zateako, lehen aipatu ditut nik 3 ikastola edo 3 euskal eskola. Ikastola edo eskola hoien atzean daudenak dire alderdi nazionalistaren edo emakume abertzale batzaren partaideak. Gero, suerta daiteke, ikasleen artean gurasoak izatea batzuk nazionalistak ez direnak. Baina politika hori, euskararen aldeko politika praktiko bultzatu zutenak, alderdi nazionalistakoak ditugu. Eta karlistek, bai, badaukate bere oinarri sozialean lehitzan esateako, karlista ugari zeuden eta horrela, euskaldunak direnak eta horrela. Baina ez zuten bultzatu alde publikora edo esparru publikora euskara.
Frankismoan euskara debekatua izan zen. Gerra osteko garaian, ohikoak ziren euskaldunek jasandako zigorrak eskola edo kaleetan euskaraz aritzeagatik. Orokorrean hizkuntzaren erabilera galarazteko neurriak edo jarrerak izan ziren, euskaraz egin ezin izatea, adibidez. Nik nabarmenduko nuke eragin izan zuen frankismoak euskararen egoeran edo euskararen egoerarengan. Pentsatu behar dugu edo pentsa dezakegu euskara hizkuntza bezala eta euskaraz egitea lotzen zela talde sozial edo politiko zehatzekin, kasu honetan abertzaletasunarekin, eta abertzaletasuna talde edo joera hildo kontrakotzat edo desafektotzat jotzen zen nolabait. Beraz, euskaraz egiteak zer suposatzen zuen horrekin identifikatzeak. Horrek hiztun batentzat edo hiztun euskaldun batentzat izan zezakeen ondorioarekin. Bestelako neurriak aipatu ditzakegu ere. Euskara eskolatik kanpo geratu zen. Errepublikar garaian abian jarri zen ikastolen proiektuak bertan bera geratu ziren. Ezin zen euskaraz ikasi, ezin zen euskara ikasi. Gertatzen da ere batzutan, zure seme-alabak izen euskaldunak izan da, izen aldatzera behartua izatea edo erregistrora joatea eta izen euskaldunik ez onartzea. Egia da tokian tokiko aldaerak eta errealitateak badaudela eta ez da beti toki guztietan ezen horrela gertatu, ez? Baina azken batean euskararengan edo euskaran izan zuen eraginak komunikaziorako tresna bezala, harremanetarako tresna bezala, galaraztea edo horren erabilera galaraztea eta oztopatzea izan zen, ez? Ondorio nagusiena. Alde batetikan errotik moztea martxan zeuden ekimen horiek, euskal eskolenak eta bar, eremu publikotik desagertaraztea, eta gero jende askok, euskaldun askok, barneratzea euskara ez zela positiboa, nolabait esateko aurrerapen soziala egiteko, eta zertarako baliozun euskara. Eta orduan horrek ekarrizun, batzutan debeku zehatzen bitartez, baina beste batzutan nolabaiteko giro anti-euskera edo espainola ez ziren beste hizkuntzen kontrako giroak, horrek ekarrizun berez hainbat lekutan, hainbat haranetan, hainbat eskualdetan euskerak atzera egitea. Euskaldunek zirenak bere seme-alabei euskara ez irakastea edo ez egitea edo ustea bakarrik euskara etxeko kontuendako, baina ez eskolaratzeko eta bar. Eta erabat gelditu zen, 2 hamarkadetan gutxienez, gerra bukatu zenetik 2 hamarkada luze batzutan, euskara izan zen hutsaren hurrengoa maila guztietan. Gero bai, 60ko hamarkadan edo 50ko hamarkaden bukaeran, hainbat euskaltzale, batzuk Prinzipe de Beararen bitartez eta horrela, hasi ziren erabiltzen orduan zeuden zirrikitu kultural horiek euskerari presentzia minimo bat emateko, eta hasi ziren diru laguntza edo sari batzuk ematen euskal umei eta bar, sortu zen Prinzipe de Vianan sección de fomento del vascuence deitzen dena, bai, eta hor euskaltzale batzuk hasi ziren olako gauzak bultzatzen. Baita ere bertsolari saio batzuk eta bar, bai, gainontzeko euskal lurraldetan orduan ere bai suertatzen ari zena hemen aurrera eramaten. Alde batetik, etxeko atetatik barrura gertatzen dena, etxean geratzen da, ez da, eta orduan, familian, intimitatean, familia euskaldunak euskaraz egiten jarraitu zuten askotan. Hori bai, landatik herrirako emigrazioarekin, bide horretan, askotan hirian euskara galdu zen hurrengo belaunaldietarako, ez? Baina pentsatu behar dugu ere, 60. hamarkadan Euskal Herrian orokorrean euskal kulturaren berpizkunde bat ematen dela, literaturan, musikak, inkluso hizkuntzalaritzan, ez da, euskara batua eta hizkuntzalaritzaren inguruko eztabaidekin. Guzti hori nahazten dugu momentu hartan pizten eta sortzen ari ziren frankismoaren kontrako oposizioko mugimenduen goraldiarekin edo
edo presentziarekin, eta euskarak, abertzaletasunak, euskaltzaletasunak presentzia zuen oposizioaren sare guzti haietan. Nolabait euskarak, euskal ikurrak, abertzaletasunak, euskaltzaletasunak jazarriak izaten ziren heinean, oposizioaren baitan eta oposizioko mugimenduen baitan, ez zeukaten presentzia bat, ohikoa ez, baina ni kasuak entzun ditut, non ezker iraultzaileko militante bat, euskaraz ez dekiena, ez doka Mairuren kontzertu batean egon, naiz eta ezertaz ez enteratu edo ezer ez ulertu, baina oposizioaren mundu edo kutsu horretan parte hartzea edo nahasmendu horretan parte hartzen zuelako, joaten zen kontzertura, ez? Orduan nolabait, oposizioaren baitan ere badaukatuki bat euskarak, eta gainera oposizioko mundu horren baitan eragile eta mugimendu sozial ezberdinak sortzen dira euskaltzaletasunari lotuta eta euskararen sustapen eta berreskurapenari lotuta, ez da? Mugimendu euskaldunak ikastolan mugimendua berpizten da, auzoetan gazte taldeek gau eskolak antolatzen dituzte euskara ikasteko, beranduago helduen euskalduntze ekimenak martxan jartzen dira, ez? Orduan nolabait, euskara sustatzeko ekimenak daude, taldeak sortzen dira. Zergatik ezen ezabatu, hain handi batean borrokatu zelako eta lan egin zelako hori gertatu ez edin. Gizartearen partetik edo gizartearen zenbait eragileen partetik. Prinzipe Debianaren baitan izan zen talde bat, Pedro Diez de Ulzurrunek bultzatuta, saiatu zena euskara babesten eta sortu zuten erakunde horren barruan, Sección de Fomento del Vascuence deitutakoa, eta horren bitartez euskarari ospe edo prestigio emateaz gain, saiatu ziren hainbat gauza egiten euskara berriro plazaratzeko eta batez ere hori euskaldunek zirenak eta horrela estimuan hartzeko. Eta hori dela eta eman zituzten diru laguntza txikiak, sari moduan euskal umei, hainbat herrialdetan, Baztanen, Bortzirin, zera Ultzamaldean eta bar. Gero bultzatuzten aldizkari bat, Prinzipe Debianaren gehigarri, euskara hutsezko aldizkaria, hilabetekaria zena, iraunzuna oker ez banago 1972-1973 arte, eta hori izan zen Prinzipe Debianaren horren barruan, euskerak izan zuen babesa. Kontutan izan beharko dugu gero beranduago, urte batzu beranduago, hasi ziren sortzen lehenbiziko ikastolak eta bar, ekimen pribatuaren bitartez beti esan behar da, irakaskuntza ofizialetik kanpo, eta euskerak ja 70tik aurrera izan zuen jendearen aldetikan babes eta bultzada. Baina Prinzipianakoa hor zegoen ere bai, hainbat euskaltzale batzuek bultzatuta Sección de Fomento del Vascuence horren bitartez. Bai, euskara debekatua egon duzen frankismoak irauntzuen urte guzietan, eta 80. hamarkadara arte ez zuen ofizialtasunik lortu Hego Euskal Herrian. Horrek ekarri zuen arlo guzietan, gizarteko esparru guzietan debekatua egotea, eta kasik etxeko hizkuntzatzat bertzerik etzen ibili. Hezkuntzan gainera berariaz ongi arduratu ziren, batetik maestro eta maestra erdaldunak eta espainolak ekartzen, bertako herritarrekin komunikatu zitezen, edo gaztelaniaz bakarrik komunikatu alizateko, eta euskara egiten zuten ikaslei zigorrak, irainak eta ohikoa zen nolabait markatzea, edo eraztu nahi jarriz, edo batzelako zigorrak ezarriz. Beraz bai, euskara baztertua ez ezik debekatua eta jazartua izan zen frankismoak irauntzuen urte guzietan.
Haunitz eta mota guzietakoak izan ziren zigorrak. Ohikoena eta zabalduena eraztunarena izan zen. Euskaraz egiten zuenari eraztun bat paratzen zitzaion eta biharamunera arte eraztunarekin ibili behar zuen eta nolabait bazen markatzeko modu bat edo adierazteko etzen nuela behar bezala jokatu. Baina izan ziren bertzen mota unitzetakoak eta hor irakasle bakotsak beriak bilatzen zituen, baina gosete garaietan nahiko ohikoa omen zen euskaraz egiteagatik bazkaldu gabe uztea edo baserritik jatekoak irakasleari ekarri beharra edo bertzelako gisako irainak eta baita ere lotxakizun uztea edo lotxagarri uztea gainerako jendearen antzinean. Hori bilatzen zen batez ere etzen behar bada hezkuntzan bederen zigor izugarri gogorrik alde horretatik, baino bai argi adieraztea hizkuntza bakarra espainola zela eta horretan ahalegin handia egin zuen Francoren erregimenak. Kontutan hartuta frankismoak euskararen erabilera oztopatzen saiatu zela, jazarpen neurriak ere hartu izan zirela, 40 urteetan iraundako halako erregimen batean hizkuntza bizirik mantentzea eta are gehiago sustatzean ikuste dut, azpimarratu beharreko lorpen bat dela. Azpimarratu beharreko lorpen bat da, baina baita ere kontutan hartuta, naiz eta hizkuntzaren erabilera bermatzea edo biziraupena bermatzea eta hizkuntza bera sustatzea faktore desberdinen arteko elkarrekintzaren ondorio izan zen, nik uste dut eragile sozialek, eragile euskaltzalek burututako lana balioan jartzeko zerbait dela. Pentsatu behar dugu frankismoaren kontestuan. Non ikastolak edo ikastolak ez diren legalak, herri batean ikastola bat sortzea, eskatzen du irakasleak bilatzea, euskara ikastea nahi duten gurasoak izatea, eraikinak aurkitzea, eraikin horiek dituzten gastuak ordaintzeko dirua izatea, guzti horretarako lana behar da. Lana behar da, jendea behar da, antolakuntza behar da, elkartasuna behar da, eta orduan ikuste dut hori da euskararen biziraupenaz eta sustapenaz pentsatzen dugunean, atzean dagoen guzti horretaz ere pentsatu behar dugu eta balioan jarri behar dugu. Uste dut Mitxelenak esan zula, euskerak ez lukela beste diktadura bat iraungo edo jasango, desagertu egingo zela. Hain larria izan zen Espainiako diktadurarekin batera euskerak pairatu zuna. Batez ere, lehenbiziko 2 hamarkadetan nun euskera erabat desagertarazi zuten leku guztietatik, eremu publikoetatik eta pribatuan ezin zuten, baina hori, gogorra latza izan zen euskerarentzat. Gero, 1950ko hamarkadaz buskaraz geroztik, hasi ziren ja hainbat gauza azaltzen, aldizkari erlijioso kulturalak, hasi zen gero ikastolen edo euskararen aldeko irakaskuntzaren mugimendua ekimen pribatuen bitartez, eta horrela, eta orduan balorazioa ere bai egin behar dugu erabat negatiboa, naiz eta jakin negatibitate edo eskortasun horren barruan, hainbat sektore sortarazi zituzten hainbat ekimen oso importanteak euskera ongi baloratzeko eta euskera berriro irakaskuntzaren bitartez eta hainbat ekimen kulturalen bitartez plazaratzeko. Orduan, balorazioa da hori, negatibo erabat, baina negatibotasun horretan izan ziren, eta zorionez, eta esateko eskerrekoa da, hainbat ekimen hori martxan jarri ziren egoera negatibo horri kontrajarria egiteko. Eta arrakastatsuak suertatu ziren neurri handi batean. Gaur egun ezagutu dugun, edo azken 30 urteotan euskararen gorakada Nafarroan, Euskal Herria osoan ere, ezin dugu ulertu, ez badugu kontutan izaten, hain zuzen ere egoera zail horretan, abiatu ziren ekimen guzti horiei. Gaur egun, esateko euskara eremu
irakaskuntzako eremu publikoan egotea, unibertsitatean egotea eta horrela, hain zuzen ere, neurri handi batean, zor diegu orduan sortu zituzten ekimen pribatuaren bitartez, derrigorrezkoa zelako horrela egitea, zera ikastolei esker. Edabidetan, berdin, gaur egun baldin badaukagu, zera, hainbat edabide euskera hutsez edo elebeitasunez ari direnak, dire orduan ere, hasi zirela errebindikatzen eta hainbat aldizkari xume bitartez, argiaren bitartez, jakinen bitartez, euskera prestatzen eta egokitzen zera gaur egungo baldintza mediatikoetara. Bigarren Errepublikan euskal eskolak sortu ziren. Errepublikako urtetan 3 euskal eskola sortu ziren Nafarroan. Lehenbizikoa Iruñan, bigarrena Lizarran eta hirugarrena Pastanen. Iruñekoa bultzatu zuen hemen sortu zen euskararen aldeko patronato delakoak, hor zeuden hainbat euskaltzale eta abertzale, eta hori dela eta jarri zuten martxan ikastola bat, eskola bat, Maite Saizar Andereñorekin. Lizarrakoa bultzatu duzten orduko eta bertako hainbat euskaltzalek, EAJ-rekin lotuta zeuden gehienak, eta hori bultzatu zuten Lizarrako San Juan plazan, eta Andereño ero irakasle izan zuten Leitzako Petrita Azpiroz. Eta hirugarren euskal eskola Bastanen sortu zen, beranduena, eta hori irakasle izan zuten Pilare Alba Loiarte, Andereño Goizuetarra, baina aipatu dugun bezala Pitxori Etxeberria eta bertako euskaltzale batzuen laguntzarekin. Ikastola edo euskal eskola horiek iraun zuten 36 arte. 36ko altzaldia suertatu zenean, esatako Bastango gauza ikastolako edo euskal eskolako gauzak hor erre egin zituzten, Andereño Pilare Alba Bizkaira jun zen, eta Bizkaitik jagero erbestera jun zen, eta egon zen irakasle ume erbesteratuekin Donibane Garazin. Lizarrakoa eta Iruñekoa maistra bezala ez ziren aritu etorkizunean, eta gerrarekin batera desagertu ziren euskal ikastola edo eskola horiek. Bueno, herritako seme alabak, Iruñekoa pentsatzekoa da haundiena izan zela, lehenbizikoa hasi zelako, eta haundituz joan zen, eta batez ere nazionalisten seme alabak izan ziren, baina besteak bezala, 3 ikasturte iraunzun bakarrik. Orduan ikasle kopurun aldetikan 60-80 lagun izango zituen, Lizarrakoa txikiagoa zen, beranduagoa hasi zelako, eta jende gutxiago zeuden bizitzen, noski, Lizarran, eta, herriko seme alabak ziren, eta Bastangoa berdin, ez dakigu zeintzuk ziren, baina hori, Bastangoa zen txikiena, eta, herriko seme alabak ziren. Eta Andereñoak esan ditudan bezala, Petrita Azpiroz Lizarran, Pilare Alba Iruñan, Pilare Alba Pastanen, eta Maite Saizar, eta beste bat izan zen ere bai, baina Maite Saizar horitzen naiz Iruñekoan. Nolabait esateko, sortea izan zuten
zeren gerra hasi zenean oporretan zeuden, baina bestela eukiko genituzke autos de fe edo suntzipena zuzenean. Nola oporretan zeuden, bueno, pues, desagertu ziren Uztaileko oporrekin batera. Eta esan dudan bezala, Baztango kasuan badakigu egin zituztela horko gauzak, liburuak eta bar, eta Lizarrakoan ez daukagu horren berririk, hori suertatu zenik, baina itxi egin zen eta eta Iruñekoa berdin. Desagertu egin zen Uztail horrekin gerrarekin batera. Baina bukatu zen hori, irakaskuntza, euskal irakaskuntza guzti hori berez onartezina zelako erregimen berriarentzat. Eta gauza berak gertatu zen Gipuzkoan eta Bizkaian. Hor esateako Bizkaian oraindikan 36-37 bitartean euskal eskolek funtzionatu zuten eta Bizkaian jarri zuten indarrean edo martxan lehenbiziko aldiz euskal unibertsitatea. Baina unibertsitate hori 1937ko ekainan ere bai frankistak bilboratu zirenean desagertu egin zen betirako. Ikastola horiekin gauza bera suertatu zen. Mariano Izeta Baztango euskaltzale ospetsu bat izan zen. Mariano Izeta Baztandar euskaltzalea izan zen, eta bi hitz horiek ezin bertzean elkarrekin joan behar dute Mariano Izetan hortzen adierazteko. 1918an Elizondon sortua, erloju denda batean lanean aritu zen bizi guzia, 15 urtekin beratxarekin lanean hasi zenetik, kasik hil arte nolabait, eta euskaltzale porrakatua zen, bertsolaritza, euskal kultura, euskal kirolak sustatzen lan haunitze egin zuen, baztandarzale izugarria zen eta bere herria zagitzarro, bertako ikastola sortzeko sustatzaile garrantzitsua izan zen, eta bertzelako ekimen ugaritan ere aritutakoa, bertsolaritza, literatura, bertako hizkuntza biltzen eta zabaltzen, eta plaza gizon izugarri bat eta geldirik egotien etzekiena. Baztanen euskararen berreskuratze prozesuan bere biziko garrantzia izan zuen Mariano Izetak. 1960 urtetik aintzinera bereziki bertsolaritza, bertako kontuak eta kantuak eta hitzak biltzen ibili zen, Baztango hiztegia landu zuen, eta baita ere ikastolaren sorreran ezinbertzeko pieza izan zen baita. Ordura arte ere erdaraz Eskola Nazionalean ikasten zuten aurrei euskara irakasten ibili zen eta euskaltzaletasun hori sustatzen. Berri emaile hainbat edabidetan, baita garaiko euskarazko edabidetan, bertso txapelketen antolatzaile, nekaezina izan zen eta 11 dire Mariano Izetak euskararen alde martxan jarritako ekimenak. Eta baita ere euskal kulturarekin eta herri kirolekin lotutakoak, edo txirrendularitzarekin, pilotarekin, aizkorarekin egindako ekimenak. Amaigabea da zerrenda. Lortu izan zena momentu horretan, etzela soilik euskararen biziraupena izan, baizik eta bermatzea euskara izatea komunikaziorako tresna bat, harremanetarako tresna bat. Euskara kulturala den zerbait bizirautea eta mantentzea, ez baizik eta hizkuntza bizia izatea eta komunikatzeko, harremanak egiteko, lan egiteko tresna izatea. Nik uste dut gaur egun daukagun euskara, gaur egun guretzat badirudi emanda dela, harremanetarako eta komunikaziorako tresna dela, baina borroka horien ondorioa da. Tartan nik uste dut gaur egun euskararen egoeran edo euskarak bizi duen egoeraz pentsatzen dugunean presente izan behar dugula eta zaindu behar dugula garai hartan lortu zena.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.